Urtean zeharrego, 18. domekia. Egun honetan askok ospatzen dugu. Eta era berezi batean esan dezakegu, gaur esker honekotetxako domekia dela. Eta guri dagokiogula esker honak izatea. Eta horretarako, erregen bigarren liburutik hartutako zatitxo txatalau, baina askoz importantea dabe irakurriko ez dugune. Harinean Naaman ibilbidea egin dau, Naaman siriatarra ibilbidea egin dau, osasuna berreskuratzeko. Baina berreskuratzeko, Elizok esaten utzon, zure eguneroko bizitzan lor dezakezule. Eta Naamanek ez da hartzen. Eta horrezegatik, azeratzen da, baina azkenean, baietz emoten dau. Eta araño juten da, eta lortzen dau, ekitea osasune. Baina, geure eguneroko bizitzan zenbat alditan gertatzen da nau. Zenbat alditan geuri kostaten jaku hau onartzea, hau bizitzea. Eta zenbat alditan guk ez dugu onartzen jaunak agertu dauala edo non. Ez bakarrik guri gustaten jakun jenteagaz, ez edo non agertu da jangoikoa. Edo non eta edo nogaz. Geure eskutan ez dago jangoikoari, non agertu behar dan esatea. Gure eskuetan ez dago jangoikoari, nogaz egon behar dala esatea. Bez eta batxutan pentseu, ez dago gure eskuetan. Horrezegatik, bigarren irakurgaian, geuri tokatzen jakuna da, irautea. Gure bokazioaren durazioa, iraupena, luz betirako izan behar dela. Gure bokazioa, Kristau bokazioa, bataio harritik azten da. Bataio harritik azten da gure bokazio bizitzea. Eta txiri, pauso, azkeneraino eroan behar dugu. Geuri dagokigu hau egitea, eta ez beste inori. Horrezegatik, gure bokazioa aurrera eroan behar dugu. Ezin dugu pentseu, erraza izango danik, baina betirako deituta gauzela bai pentsau behar dugu. Eta horretarako esker honeko toitzak egin behar dugu. Eta esker honeko toitzera egiterakoan, evangelioan agertzen da moduan, agertzen dira 10 lepradunek. Eta 10tik bat bueltaten da eskerrak emotera. 10 eskatu eta bat buelteu. Eta nik uste dut porcentaje hau antzekoa dela gure bizitzetan. Zenbat alditan geuri gauza bera gertaten jaku. Eskatzen dugu, baina ez dugu eskerrak emoten. Eta jangoikoak esaten dugu, debalde dagoana onartu behar dugule, baina baita be eskertu behar dugule. Esker honekoak izan behar garealako. Jauna izan daigula beti zure grazia, bai aldez aurretik, bai bide lagun. Zuki utzirik on egiteko prest egon gaitezan bezi. Domeka hau beste domeketan baino askoz laburroga dan otoiz bategaz hasten da. Baina aldi berean sentiduz beteta dago. Jangonkoaren graziak ezin dau pentseu gure ekintzak jaunagaz aurrera eroango gaituenak. Graziak berak erakusten duzku bidea. Eta aldi berean laguntzen duzku gure kristina hau bizitzan. Jaunak geuretzat amestu dagoen bizitzaren arabera jokatu alizateko. Horregaitik, bizi ditugun egoeran guztietan eusteko eta egurrera eroateko eskatzen dugu. Jarraitu behar dugun bidea erakus diezagun. Eta gure obrak, fedeak, itxaropena eta keradeak argi ditzaten. Eta ez besterik, bidie aurrera doa jaunagaz batera. Eta jaunagaz batera egiten ez badugu, gure fedea, gure itxarota, gure karidadea aurrera joan behar dire, gure ekintzak araño eroateko. Hona hartu jauna, zeure fedeunen eskariak eta eskaintzak. Eizu fedez eta maitasunez, ospatzen dugun eukaristia, horrek eroan gaitzala zeruko zoionera. Opanien gaineko toitzean, jaunari eskatzen deutzagu onar ditzala. Ez bakarrik aurkezten ditugun ogietar daua, baita gure bizitzan be. Eta gaur era bereziki gure bihotza dari horren ura. Bere eskuetan jarteko ditugun eskaintzakak
dauen maitasunaren askusgarri dira. Jangoikoaren eskutik aurrera eroateko gai izan behar dugu. Jangoikoagaz batera egiten dugu guri bilbidea, eta jangoikoagaz batera jarraitu behar dugu gure bizitzan. Ezin dugu pentseu beste modu batean joango gariala, jaunagaz. Batera egiten ez badugu, ezin dugu inora joan. Badakigu zure ahalmen handiaren egintza dana, gizaki hilkorrei jainkozko zure laguntza emotea. Eta gure izate hilkorretik ataratzea, atan be, osabide holan. Gizon baten bidez galdua zirenak, beste gizon baten bidez izan ziren salbatuak. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Urtean zeharreko Domingako 3. prefazioa. Gizon batek salbatu gizakiak. Gaur, jaunaren jarten gara. Jaunaren horrien jarten gara. Gure bizitzaren erdian jaunaren presentzia hori onartuz sendatu izan dan samariarra bezala. Eta gure bizitzan sendatu behar diran hainbat gauza sendatzen dituen bezala, gure izaera hula. Jangoikoen aintzaren indarrari esker. Eta indar horretan, bertan agertzen da gure ulegin erremedioa. Jangoikoak berak gidaten gaitu gure bizitzetan, jangoikoen aragitzean ondamena gerta daiteken aragian, bezagazio bidean erakus dakigun. Jangoikoaren bidez ikusten dugu gure kristau hilbidea esala ezinezkoa. Eta jangoikoari esker daukagu itxaropena aurrera eroateko jaunaren indarragaz batera. Guztiz ahaltzu zarenez jauna, apalik eskatzen ditugu zure semearen gorputz eta hor santoaz janaritu gaitu azanok, parte izan daigula jainkozko zeure izatean. Eukaristia baitzeko jangoikoari eskatu genion jaso dugun elikagai guretzat be, izan daitela jangoikoen indar jainkotiarren parte hartzen daigula, torren lekuko. Eta aldi berean izan mailegatzaile garala hartzeko behar dugun indarra. Gube, jangoikoaren egintza gara munduan. Geuri dagokigu ibilbide hau egitea. Geuri eta ez beste inori. Guri ibilbide hau egiterakoan ikusiko dugu jangoikoaren grazia giugaz dagoala eta geuretzat jarraituko dagoala.